Kaixo, atal honetan Maria, Jesus eta Xurideen bizitzak ikusiko doguz. Jangoikoak 300.000 urte daroaz agintzen, eta bere ordezkolez Eluis Alexandre, Eleazarideetako erregea aukeratu dabe. Eluisek zeruan jangoikoaren tokia hartuko dau, baina lehenengo gure lur honetan azterketa bat bete behar dau. Eta jangoiko bigarrena edo jangoiko B izenagaz ezagutuko dugu. Horregaitik, jangoikok Eluiseri bere alaba bat mistatu emazte moduan emoten dautzo, bere lehenengo xuride izan daiten. Ezkontza ederra izan da, eta mistatuk munduko 12 globo lurtar opariles hartu dauz. Eta azterketa zertan datza? Ea, Niger, paioak eta bereak elkarrekin bizi albadira, ikusi behar dau. Euren arimak, burugarun, odol, sentipen eta abar, zelan funtzionatzen daben ikasi behar dau. Paioek, maitasunaren gainetik daukien gaiztotasuna, gorrotoa eta enbidia nondik datorren ikertu behar dau. Azterketa edo bilaketa bakarra izango da, eta 3 bizitzatan bete beharko dau, eta amaitzerakoan zeruko koroia jasoko dau. Baina lehenengo lur honetan 3 bider bizitza hartuko dau. Lehenengo bizitzan arraza zurize lur honetan sortzeko, eta Abibele idazteko, eta Jesus izenagaz ezagutzen dugu. Bigarren bizitzan, paioen aurka burrukatzeko eta irabazteko, eta baita ere, azkenaldiko denporan zer gertatu daiten erakusteko. Eta berau, Alejandro Magno dugu. Hirugarren bizitzan, antxinatik gertatutako ekintzak egiaz argitaratzeko, eta baita etorkizunean zer gertatu daiten adierazteko. Bera, mesujaz dugu, eta bere 3. bizitza amaitzerakoan azken epaiketa ahoskotuko dau. Eta Alexandre Eleazar izenagaz ezagutzen dugu. Honek dira lur honetako jangoiko B edo jangoiko bigarrenen 3 bizitzak. Bere ezaugarritako bat, eskumako atzamar bi gorantz erakustea da. Horregaitik irudi asko Jesusen atzamarbiak goian daukozala ikusten dugu, Alexandre Eleazarren moduen. Eluis Alexandre bera jaiozan globo elieneko jauregira doa, eta han bere bigarren xuridea aukeratzen dau, Adama Elois, gero Marta izenagaz ezagutua, burrukari ausarta berau. Handik globo handineara doa, eta hango erregina Banuz aukeratzen dau, bere 3. xuride moduen, eta Margot edo Abane izenagaz ezagutuko dugu. Xuriderik bitxiena eta ameslariena da, Banuzeko eta Ban guztien erregina. Xuride maitale esan nahi dau, eta andra kosmonautak dira, Eluis Alexandreri lurtar globoak kolonizatzen laguntzen dautzienak. Globoaren haunditasunaren arabera, xuride gehiago edo gitxiago behar dira. Kasu honetan, gure lurrau kolonizatzeko 3 xuride behar dira. Eluis Alexandre lur honetarantz azterketa egitera datorrela istripu bat izan dau, eta garritik gora kiskaldu da. 3 xurideak bere esperma atara eta arrauz kontserbadore baten gorde dabe. Lur honeri 7 buelta emon ondoren, Kristo aurretik 10.876 urtean, 3 Mariak, Maria kosmonauta esan nahi dau. 3 Mariak Mexikon lur hartu dabe, eta hango lurraldei Amerik deitu dautzie. Hau da, lur hartzea. Esperma Maria maiztatun sartu eta denpora betedanean umea jaio da. Hango biztanleak lur hartzen 3 emakume bakarrik ikusi dabez, eta umeari Jesus deitu dautzie. Hau da, gizonen laguntza barik sortua. Eta honela, lur honetan jaiodan lehenengo gizaki zuria Jesus dugu.
Tolimak herrian gagoz, Jesusen jaioterrian, eta Kristo aurretik 10.865 urtean. Tolimak, Marien hiria esan nahi dau. Jesusek gaztetarik Tolimakeko etxeak egiten laguntzen dau, eta baita ere soldadu paioen erasoari aurka egiten. Paioak zenbat eta indartsuagoa erasoten dabe. Horregaitik bereak, hau da, Maria, Marta, Margot, Jesus eta euren semeak eta ondorengoak beste lurraldeetara abiatzen dira. Golpe aurretik mundua honela zan, eta lehenengo Marta xuridea lur honetara etorri zirenetik 362 urtean mobitzen da. Gaurko Ameriketako Estatu Batuak, Irlanda, Ingalaterra, Belgika, Holanda eta Alemania kurutzatuta, xuride Martaren ondorengo batzuk Marta itxita beste norabide bat hartzen dabe. Eta Frantzia zehartu, Euskal Herria kurutzatu, eta Ebro ibaitik bajetu eta Beturo hiria sortzen dabe. Gaur Zaragoza. Baita ere Beizkaiu, gaur Bilbo, Donetzi Jesus, gaur Donosti, Arobe, gaur Aro, Arga, Bartzelona eta Abar sortzen dabez, eta urte batzuk beranduago eta Arabe erreinua sortzen dabe. Martaren ondorengoakaz, Maria Maiztaturen ondorengo batzuk ere bidaiatzen dabe, eta honek Alberazen ibaia kurutzatuta Toledo hiria sortzen dabe, eta urte batzuk beranduago Edetanie erreinua sortzen dabe. Margot edo Margarita abanen ondorengoak ere Iberiako lurrak okupatzen dabez. Jateban hiria sortu dabe, eta beranduago Levanteko erreinua sortzen dabe. Bitartean, Marta, bere seme eta ondorengo batzukaz, lurralde batzuk kurutzatuta, Bersubie sortzen dabe. Bersubie, bereen zubia esan nahi dau, gaur Varsovia. Eta Marta dugu gaur egun Varsoviako simboloa. Beranduago, Marta, Basileako paioen menpean dauzen lurretara heltzen da, eta erailduta hiltzen da. Marta Aberta, Beriedezetako erreginetariko bat eta Elbeko xuridea. Kristo aurretik 10.330 urtean. Eta ordurik toki horrek Moskbe, neskaren hilobia esan nahi dau. Mosku izena hartzen dau. Paioak bere gorpua erredabe, eta zenotafio bat eraiki da. Keremelen deitua, hau da, emakume maitearen lurra edo jabetza esan nahi dau. Eta gaur egun Kremlin izenagaz ezagutua. Marta baino 3 urte beranduago, paioak zirikatuta, Jesus, Maria, Margot eta euren eta Martaren ondorengoakaz beste norabide bat hartzen dabe. Eta paioak izugarritzeko harrizko hiriak eta monumentoak eraikitzen dabez. Tolimak herrian, hango biztanleakaz batera, hau da, toltekoekaz batera, Jesus eta Mariaren seme batzuk geratu dira, eta Mariatxi izenagaz ezagutuko dira. Jesusen jaiotza oroitzeko harrizko monumentu handi bat eraikitzen dabe. Hau da, Metxiko, Mariaren mutila esan nahi dau. Mundu honetan, Jesusen jaiotza oroitzeko eraikidan lehen harri irudia izan da. Beranduago, Banus edo Margodek hiri bat sortzen dau, eta Habane izena hartzen dau. Gaur La Habana deitua. Lurralde horretan gaur egun xuriden oroipenak geratzen dira. Esate baterako Amasun, Amaren edo Mariaren ibaia esan nahi dau. Orain Amazonas deitua. Orinoko edo Urinok emakumeen ibaia. Karibe bereen lurra esan nahi dau. Margarita ugartea Margoden izenetik dator. Eta abar. Bidaia jarraitzen dabe eta Mariari asko gustatzen jakon leku batera heltzen dira. Bere globo eden gogoratzen dautzo. Eta leku honetan Eldorado hiri ospetsua eraikitzen dabe.
Mundu honetan bereak sortutako lehen hiri ederrena eta oroigarriena da. Harrizko bloke handiekaz egindako eraikuntzak. Liburutegia, unibertsitatea eta abar daukoz. Baina 253 urte beranduago ur azpian desagertuko da. Gaur, ikertzaile ofizialak bere hormasar eta hondakinak ez da bez argitaratu nahi. Ze bere margoak, mosaikoak, eskulturak eta inskripzioak gure gizartea gaur egun ezagutzen dugun moduen larrialdian ipiniko leukie. Paioek erasotzen jarraitzen dabenez, Afrikako lurraldeetara joatea erabakitzen dabe. Uri orok, ibai izugarria esan nahi dau. Uri orok kontinente biak banatuten dauz, eta bere lekurik istuenean 4 metroko zabaleran zeharkatzen dabe. Xurideak obeidu deituko dautzen toki batera heltzen dira. Obeidu, be jabetasun tokia esan nahi dau. Eta denporaldi baten geratzen dira. Beranduago, Maria Maiztatuk Moskun dagoen Martaren hilobia ikustera joan nahi dau. Norabide hori hartzen dabe, baina Maria bidean hiltzen da, eta Balbeken hilobiratzen dabe. Bere hiletan 10.000 pertsona baino gehiago egon ziran. Urte batzuk beranduago bere hilobia Damaskora eroan eben. Maria Maiztatu, hemen bere irudi bat, izen askoaz ezagutu da. Maria, Adama Bedu, Miriam, Emmanuel, Ismael, Isabel, Matu, Matxa eta askoz gehiago be. Baita Matusalen edo Matusaleme, geure emakume maitea esan nahi dau. Matusalen ez da gizon zar bat, emakume bat baino, Maria Maiztatu, eta ia 1000 urte bizizana. 968 urte hain zuzen ere, dinosku Eleazarrek. Jesus da Etxebeil gaurko Libanora bizitzera doa. Han, Abibele, Beleen bidea esan nahi dauen liburua idatzi dau. Eta humanidadearen historia bere hasieratik eta azken epaiketar arte azaltzen dau. Horregaitik, Libanoko toki oneri Bibelos edo Biblos izena ezarriako. Abibele idazkera anerez idatzi dau. Gaur egun kuneiforme idazkera deitua. Jesus, Kristo aurretik, 10.084 urtean Bibelosen hiltzen da. Berak, Jerusalenen agindutako sepulkroan hilobiratzen dabe. Beranduago, hango lurraldei, Israel deituko dautzie. Israel, jangoikoa da bera edo jangoikoa da Eleazar, esan nahi dau. Kristo aurretik 10.000 urtean palestinarrak hilobia apurtzen dabe. Negar horma edo el muro de las lamentaciones, Jesusen hilobitik geratzen diran ondarrak dira. Abibele, mundu honetan idatzidan libururik garrantzitsuena dela dio Eleazarrek. Eleburu izenagaz ere ezagutzen zan. Hemen ditator liburu hitza. Lur honetan Jangoiko B edo Jangoiko bigarrenen misioaren arrazoia azaltzen da. Bibele liburu gehienak garai guztietako apaiz paganoen eskutik kontzientziaz desagertuak izan dira. Eleazarret dino, orain dino, originalaren kopia osoak egongo direla. Italian, Rusian, Sirian, Arabian eta Indian. Manuskrito originala denporaldi baten Jerusaleneko Jesusen hilobian egon zan. Gero, Bibelos eta Balbeken ere erakutsi zan. Beranduago Damaskon gorde zan. Gero Mekan, eta azkenean bere arrastua galdu zan. Bibele originala balio handiko idazlan zientifiko, geografiko eta historikoa da. Kristau Bibliak Bibeletik bere izena hartu dau. Xuride Margodek
lur honetan lehenengo matzondua ipini dau. Eta baita ere, laranja, limoi eta artoasiak lur honetara ekarri dauz. Xuride Margot edo Banus sortaldeko lurraldeetara abiatzen da, eta han Putaniako erreinua sortzen dau. Bereak paioekaz eskontzea debekatuta daukie, baina bereen legea apurtu eta Puterre printze paioagaz eskotzen da. Eta seme bat dauko, Buda, alderantzizkoa edo el invertido. Margodek bere bizitza evangelioak idazten emoten dau. Baita ere Margoden bibele izenagaz ezagutua. Azkenean, penaz Sarinagarren hilda, eta Kaxemeren obiratua. Kaxemere, amaren kaxa esan nahi dau. Gaur, hango lurraldeak Katxemira izena daroe. 1500 elefantek sedaz, urrez eta harribitxiakaz estalita ban guztien azken opariak ekarri dabez. Hil aurretik bere urrezko kaxan harribitxiakaz idatzita itxi dau. Zure azken epaiketaren egunean parkatu eidazu, eleen zar horrek. Eta onarte atal honen azalpena. Laster arte, besarkada bat.